Bihar nork irabaziko du partida? Atletikek, Barsak, apostu bat egingo dut. Gaur ez nuen edan nahi, baina besteekin sozializatzeko behar dut. Parrandan atera naiz gauez bortxatua izan naiz, baina ez didate sinetsi. Lanean istripu bat izan dut eta berehala ospitalera joan behar izan naiz. Eguneko soldata galdu dut. Ez nuen erretzen, baina lagunen presioagatik erretzen hasi naiz. Kartak gustatzen zaizkit. Tabernara joango naiz pokerrera jolastera. Familiak etxetik bota nau. Ez neunkan planik eta tabernara joan naiz bakarrik garagardo batzuen bila. Hor gustura sentitzen naiz. Bikotekidearekin eztabaida handi bat izan dut eta jipoitu nau. Alokairua ordaintzeko gehiengo soldata gastatu dut jolasean. Lana galdu dut, denbora desente egon behar naizelako bajan. Etxea galtzearekin mehatxatu naute, ez daukat dirurik ordaintzeko. Beraz, honetaz hasteko tabernara joango naiz. Lagunekin geratu naiz. Ez dakit zenbat garagardo ostean inkontziente geratu naiz. Alokairua ez ordaintzeagatik etxea galdu dut. Gaur lehen aldiz denda batetik bota naute, ez dakit zergatik. Gizartearen marionetak gara. Gure ingurunea kontrolaezinak diren estimuluetaz beteta dago. Gizarte presioa, lan prekarizazioa eta eskuz kanpo dauden beste faktore batzuk gure etorkizunean eragina dute. Kontrolpean gaudeten gabe. Aski da. Ezten gaituzten sokak moztu ezagun, gizartearen marionetak ez izateko.